Erroki dakigula jainako guzti zantzua eta gure pikatuak barkaturik eraman itzala betiko bizitzara. Gogo bateko egiten dituzu zure bikotunen bihotzak. Egizu baita ditzala zure herriak zukatikuak eta itxaro zuk zemana. Mundu ontako gora beren artean, gure bihotza egiazko zoriona dagoen lekuak jarrezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zure ginen Espiritu Santuarekin batean, jaiko darrere bizitaitan, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Honela multzo da jauna. Ezagutzen ditut nik gaiztoen egintzak eta asmoak. Eta herri eta hizkuntza orokako jendea biltzera etorriko naiz. Haiek etorri eta nire antza ikusiko dute. Ezaugarri bat emango diet. Beraien artean biziri gelditutako batzuk bidaliko ditut nazioetara. Tarsis, Etiopia eta Libiara, Mesek, Tubal, Greziara eta Urrutiko herrietara. Inoiz nire berri izan ez duten eta nire aintzari ikusi ez dutenen lana. Eta nire aintza iragarriko dute nazioetan. Atzerriko nazio guztietatik ekarriko dituzte. Jaunarentzat opari gisa zuen zenide guztiak zaldi, gurdi eta oatiletan. Mando eta dromedarioetan ekarriko dituzte. Jerusalemgo nire mendi santura, dio jaunak. Israeltarren beren opariak jaunaren etxera ontzi garbietan ekartzen dituzten bezala. Eta haien arteko batzuk ere aukeratuko ditut, apaiz eta liritar izateko, dio jaunak. Jaunak izana. Hebrearrei egindako gutunekin. Segideok, ahaztu egin duzue seme-alabei bezala ematen zaizuen aholkua. MSM ez baztertu jaunaren zentzaldia. Ez da galdu ere adorea. Haserre egiten badizu, maite duela baitu jauna zentzarazten. Eta seme-alabatzat hartzen duela du zigortzen. Jasaten duzuena zuek zentzarazteko da. Jainkoak seme-alaba bezala tratatzen zaituzte. Izan ere, zein seme naiz alaba ez du aitak zentzarazten. Egia esan, edozein zentzabide momentuan mingarri da, ez pozkari. Baina gerora, haren bidez bizitakoei bere fruituak ekartzen dizkie. Bakea eta zuzentasuna. Jaso itzazu beraz eskuerriak eta belau aurduak, eta iritzaitezte bide zuzenean. Harremanaren hanka, errenaren hanka
hautsi ez dadin, sendatu baizik, jaunak esana. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek Jerusalemera bidean zihoala, igarotzen zituen herri eta auzoetan irakasten zuen. Batek esan zion, jauna, gutxi aldira salbatzen direnak. Jesusek erantzun zien, saia zaitezte ate estutik sartzen. Egiaz esan, asko sartu nahi izango du, baina ezin izango da sartu. Etxeko jauna jaiki eta atea itxizkero, kanpoan geldituko ate joka hasiko zeraten. Ireki jauna, baina har erantzungo dizue, ez dakit nongoak zeraten. Zuek orduan honela hasiko zatzaizkioten. Zurekin jan eta edan izan dugu, eta zu gure plazetan irakatsi izan duzu, baina hark erantzungo dizue, ez dakit nongoak zareten, alde negandik gaizkileok. Orduan negarra eta hortz karraska izango da, Abraham, Isaac eta Jakob, eta profeta guztiak jainkoaren erreinuan ikustean, zuen burua berriz jaurtian. Asko etorriko dira, sortaldetik eta sartaldetik, iparretik eta egotik, eta jainkoaren erreinuko mailan eseriko dira. Begira, orain azkeneko den zenbait lehenengo izango da, eta lehenengo den zenbait azkeneko. Jaunak esana. Egiak aske egiten gaituela, esaten dugu evangelioak, eta egia ezagutzeak, esan genezake, bizitzako esparru guztietan, baina bereziki guri dagokigunez, norberak bere burua egiaz ezagutzeak mesede egiten digu. Beti akaso ez zaigu gustatuko ikusten duguna, baina edozein kasutan gure izaera zein da, gu nolakoak geran, gu nor geran, gure jatorria eta gure helburua zein diran, horiek denak gogoan izatea, horiek denak egiaz ezagutzea, mesedegarria da pertsonarentzako. Eta Jesusek hola hitz egiten digu, askotan, gure izaera zein da, gu nor geran, nondik gatozen eta nora goazen gogoan izan dezagun. Gizaki guzti bere barnean dituen galdera horiei Jesusek erantzuna ematen die bere herri honean, bere evangelioan. Eta horietako errealitate bat da gu hilkorrak gara da, mundu hontan ez gaudela betiko eta mundu hontan bizigera bitartean ez degula gure izaera hilkor hori ahaztu behar, baizik eta gure begirada ez dugu sekulan kendu behar gure helburutik. Horrek ez du esan nahi eta Jesusek hori ere garbi aski uzten dugu mundu hontako ondasunak edo mundu hontako errealitateak estimatu behar ez ditugunik edo mespretsatu behar ditugunik. Halakorik ez dugu Jesusek erakusten, esaten dute kasi kontrako erakusten dugula, gehiago estimatzen beste mundukoekin daukaten harremana gogoan hartuz. Horregatik, Jesusek mundua estimatzera deitzen ditu, baina baita ere ahaztu gabe gure izaera zein den eta mundu hontan ez gaudela betiko. Horregatik, bere hitzaldietan mundu hontarako, gure eguneroko bizitzarako konseju ederrak ematen dizkigu, baina baita ere betiko biziaz mintzatzen zaigu Jesus, guri gogoraraziz nora goazen,
sekulan ez, guri ikara edo bildurra edo sufrimendua sentiarazteko, baizik eta beti konfiantza handia transmitituz. Horregatik, Jesusek garbi aski utzi nahi izan dugu eta erabat ebangelio irakurtzen dugularik agertzen zaigu Jaungoikoaren errokia bukaerarik gabekoa dela, infinitua dela. Eta hori da errealitate bat denok bihotzean beti eduki behar duguna eta momentu guztietan Jesusek nahi horrek guri konfiantza eta lasaitasuna transmititzea. Horregatik kontatu dizkigu parabola guztiak, horregatik ere irakaspeetan erabat agertzen zaigu Jaungoikoaren maitasuna, Jaungoikoaren errokia. Eta gaurkoan beste askotan bezala, entzun dugu halako pasarte bat eta bertan Jesusi galdera bat egiten diote, beste aldiz bezala, erabat galderak egiten zizkioten, eta horietatik gutxi batzuk evangelisten ustez importantenak agertzen zaizkigu evangelioan, gaineko guzik ez zaizkigu agertzen, baina erabat Jesusi galderak egiten zizkioten. Eta galdera batzuei Jesusek erantzun zuzena ematen die, garbi askia, eta beste batzuei erantzun enigmatikoa ordea. Eta batez ere, berak hori propio egiten zuen, hau da, erantzun enigmatikoa ematen duen Jesusek da nahi duelako guk pentsa dezagula. Ez digulako erantzun zuzena eman nahi behintzat momentu horretan. Eta gaurko galderari erantzun enigmatiko ematen dio Jesusek. Galdetzen diote, Jesusi, jauna, gutxi aldira salbatzen direnak. Betiko biziaz, salbazioaz galdetzen diote Jesusi, eta gainera galdera modu ezkorrean, modu pesimistan formulatua dago. Ez diote galdetzen asko aldira, baizik eta gutxi aldira salbatzen direnak. Eta Jesusek ez du erantzun zuzenik ematen, ez du esaten, bai, gutxi dira, edo ez asko dira, edo inongo erantzun konkreturik ez dugu ematen Jesusek, baizik eta bere erantzuna da, saia zaitezte ate estutik sartzen. Horixe da, Jesusen erantzuna, ate estua, interpretazio pesimista batean, interpretazio ezkor batean, bakarrik batzuk, esan izan dute, ate estua baldin bada, horrek esan nahi du gutxi izango direla salbatzen direnak. Baina Jesusek hori erantzun nahi izan balu, hala esango zuen, erantzungo zuen, bai, gutxi dira, baina ez du halako erantzunik ematen. Gainera, Bibliako, liburu santuetako edozein pasarte modu zuzenean ulertu eta interpretatua izateko bere osotasunarekin, testu inguruekin, gaineko evangelioko eta Bibliako pasarte guztiekin modu koherentean ulertu behar dugu. Jaungoikoaren hitzarengan ezin bai daiteke inongo kontraesanik egon. Horregatik, Jesusek hainbeste aldiz aipatu digu, Jaungoikoaren arrokia, Jaungoikoaren maitasuna, Jaungoikoa desiotan dagoela, guri salbazio emateko, gure hartzai on bat bezalakoa dela, ezagutzen eta maite dituena, galtzen geranean gure atzetik etortzen dela, eta baita ere, aita arrokitsu bat, bere seme alabak desagertu duenak, esperoa dagoena, besarkara emanez barkazioa eskaintzeko. Horregatik, ez daiteke, nire ustez, interpretatu Jesusek oso gutxi salbatuko diela esango dugu bezala. Are gehiago, gaurko evangelioaren bukaera, agertzen zaigu Jesusek nola esaten du, asko etorriko dira, sortaldetik eta sartaldetik, iparretik eta egotik, eta jainkoaren erreinuko mailan eseriko dira. Horren nola baitere ulertzen ematen dugu, jende asko izango da bezala salbatzen direnak. Modu hortan, aipatzen dugu Jesusek, gaurko evangelio bukaera. Baita ere, judutarrei gogorazi nahi zien, Jaungoikoaren salbazioa ez zela bakarra Israel herriarentzako, baizik eta herri, hizkuntz eta arraza guztientzako. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut,
Jesusek nola baitere guri gonbidatu nahi gaitu, gu gonbidatu nahi gaitu, bizi gaitezen alde batetik konfiantza handi batekin jagoikoarengan, baino baita ere kontutan izanik gure erantzukizuna zenbaterakoa den. Jaso begunan, jagoikoak egin bizkigun doai guztiak erabili behar ditugula mundu hontan mesede egiteko. Mesede eginez pasatzeko mundu hontatik, lagunduz, sarbituz, justizia eta egian defendatuz. Horixe da, Jesusek nahi duena, ohar gaitezela, ze nolako erantzukizuna daukagun, baina ez harrapeniz, ez besteen gainetik jarriz, ez inor baino hobeak sentituz, baizik eta humiltasunez. Eta ateistuak nola baitere gogora ekartzen digu errealitate hori, humiltasuna. Jesusek nahi du gu humilak izan gaitezela. Gu bere eskua beti har dezagula, bere graziarengan, bere indarrarengan konfiantza jar dezagula. Eta gaizki egiten dugunean, jangoikoari eta lagunkoari barkazioa eskatu dezagula. Eskatzen dugu bada Jesusi, ulertaraz dezaigula eta erakus dezaigula bere ate estu hortatik nola sartu behar dugu, nola guk sartzea berak nahi duen. Zeruetara igo eta jangoiko ideal guztienaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna eta duen markamena, haragiaren biztuera eta betiko bizia. Eta egin ditzan orain gure eskariak. Eskatuko dugu bereziki Francisco gure ira santuaren alde, jangoikoak bere indarra, bere grazia eta bere argia eman dezaizkion, jaiko herriak zuzendu eta gidatzeko. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko meza santuan bereziki gogoan hartuko ditugu Rosario, Aramburu, Luis, Erditik, Manuel, Marilenarena, Mari, Sagasti beltza, jaunak ere baitan hartu eta handik gure arte egin dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
zure jaunaren bitartez. Galduta zerinen gizona zerbitzurik, Virginiagatik jaio zen. Gurutzean betiko heriotzatik atera gaitu, eta hilen artetik pizturik betiko bizitzaren jabe egin. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure ehitzari goratzarre hau, beti eta beti abestu dugu. Afalando berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edan guztiotatik. Hau nire odolaren karizerata, itungarri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire odolari. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik gainera zure eliza. Eramaztu mehitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxarokoina familian gure senidea. Bereziki Rosario Aramburu, Luis Artiti, Manuel Marín Garena, Ari Sagastidentza, aritzazu zure orpegiaren argitan, errupizak izkiduaren guztion betiko bizitzen ditxerezagun jangoikoaren Ama Maria Batxoarekin, San Jose Beresesarekin apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure aiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honetan, zuri aita jangoikoan guztikun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospetantza guztia, gizatia gizati guztietan.
zioenaren itxaropetan, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaitan dela. Jesu Kristo gure jauna zuen esan da apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure bizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emako zu elizari bakea, manbatasuna, errege bizitzaizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Baina zure bakea. Jangoikoaren bidotxa, zuk baitzen dizunduko bekatua, arrukizatzen. Ona hemen jangoikoaren bidotxa, ona munduko bekatuak entzat duela, zorion txuak jaunaren bidotxuak.
egin dezagun otoinuz. Eraman gugan honez jauna, bere betera, zure errukrizko salgamenekin zan. Egin gaitzazu odonak, eta horretu gauza guztietan zure gaia betean izateko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikatza izatela jainiko guztiaduna gaitan eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren batean.